Eta gabon egunen hor afalduten hasi aurretik egoten zan kostumbre bat. Ogi ikuskurraz. Bai, bai, izango aitek kendu ezitizun. Bai, ogi ikuskur kendu eta gordean mantenan azpitzuen, eta gero urrun urte arte gorde totzen. Bai, edo baina zuke bai, bai. Gorde itxasen duen, baina bai, gero... Gero urrun urte arte arte zanen eskin itxuetene eta... Gordeta. Bai, bai, bai. Uh-huh. Bai. Dezan, zertu, karten hilerik duran guri bizako niten, eh? Txetuzan, ziku. Bai. Bai. Bai, bai, izan ordin duten. Izan ordin duten, ez. Eh?